Lana eta ogibidea kirol bihurtu duen herri batekoa gara. Arrantza arraun bihurtu duen herrikok. Urtetan, saregilek izan dira gure sare sozialak. Itsasoak asko kendu digu, baino eman ere bai. 14 zenbakiak zentzu berezia duen herrikoa gara. Eta batekoak, bikoak, laukoak, zazpikoak eta 8koak. Gure ametsak ere halakoxek dira, batzutan mugikorrak eta bestetan fijok. Galdu naiz irabazi ametsari etzi. Garrantzitsuna da beti horreotia, bakoitza bere tostan, beti prest. Elkarrekin arraunean ikasi duen herri txiki batekoak gara. Eta zergatik ez, joan danok bate-batera. Hori joko herrioak koloria emate jon herriko gea. Arbasoei ikasitakoa, seme-alabei irakasten ari garen herrikoa gea. Euskerak eta arraunak nortasuna ematen diguten herrikoa gea.